Bueno, berez ez neukan bideo hau grabatzeko asmoik, beste gauza bat grabatzea zen nire idea, baina burun dabilkit azken egunetan eta azkenengo astetan gai hau, eta ez dakit, ez dut asmatzen beste zerbait egitea hau bota gabe. Orduan, bueno, hain dutxatzen hain itzalare bai berriz gai honi bueltak ematen ibili naiz, eta ez dakit, kamera jarriet, ez dakit, igual kontatuz ideiai forma bat emateko, eta hau isteko jara bat. Bueno, berez bihar itxiko da, ze bihar dia hauteskundek eta bozka eman edo ez ematearen inguruko hausnarketak dianeriak, baina ez dakit, bota beharra daukat. Orduan, hortarako da bideo hau. Bihar EAeko hauteskundek dia, eta, bueno, nik botoa emateko adina eduki detenetikan, beti bozkatu izan dut. Ez dakit ez zait iruditzen instituziok munduko gauzarik importantena dianik, baina iruditzen zait bertatikan ere lan asko indaitekela. Orduan, beti bozka eman izan dut. Hauek dia lehenengo hauteskundek, benetan eta modu serio baten planteatu detena ez bozkatzea. Hauteskundek ingo ziala esan zanetikan, hain dala zakite, jazak izan bat hilabete dia, baina bueno, hasiera-hasieratik Nei benetan iruditzen zitzaiten pandemia baten erdin eta olako gaixotasun batekin ez ziala hauteskundek egin behar. Ni hauteskundek egitearen aurka nago. Iruditzen zait ez direla moduak eta iruditzen zait gauza serio bat dela pandemia hau eta ez ziala egin behar. Egingo ziala esan zeanen, uztailaren 12an egingo ziala esan zeanen, momentu hortan pentsatu nun, ez nago ados, ez zait iruditzen hauteskundek egiteko garaia danik, ez zait iruditzen ondo dagonik, eta orduan nire pentsamendua izan zen, nahi ez zait iruditzen hau egin beharko litzatekenik, beraz, ez naiz jungo bozkatzea. Orduan, hasierako ideia izan zen hori, esan nuen, bale. Gero, pentsamendu guzi hori pixkat garatzen juntzan, eta azkenen iritsi nintzen beste puntu batea, zala, bale oso ondo, nahi ez zait iruditzen hauteskundeak egiteko momentua danik, ez zait iruditzen egin beharko liratekenik, baino egingo dia. Orduan, alperri da, ni ez baldin banaiz juten bozkatzea, ze berdin egingo dia. Eta hor, hori, eukinun beste ziagoga momentutxo bat, esan nun, berdin egingo baldin badia eta ni bozkatzea ez juteak ez badu ezer aldatzen zentzu hortan, asumitzen dut eta jungo naiz bozkatzea. Hori izan zen, dalaia, aste batzuk. Ze gertatzen da, berriz ere egoerak hartu duen norabideakin, azken egunetan ateradian notizia hauekin virusaren berragertzearekin eta kasu gehiago, eta batez ere berragerpen horiek nola gestionatu dian ikusita eta nola hartu dian hainbesteko arinkeriaz erabaki batzuk jendearen boto eskubidea bertan bera uzten dutenak, eta hain gauza eskandalosok ikusten nahi gea gestio guzti hontan, ez dakit, ni flipatzen ari naiz, oso iruditzen zait sekulako arinkeriakin esaten diala gauza batzuk, hori ez, positibo eman dutenek ezin dute bozkatzera jun, ze base legalaren arabera, ze nola egingo dezu hori, ez? Egoera guzti hontan, berriz ere beste ziabogatxo bat egin du nere buruak, eta esaten nun, ostia, jendeari bere boto eskubidea ukatu behar baldin badiote, astakeria bat iruditzen zaitela, ze gaina, bazakit zenbat hilabete eduki ditun administrazioak pentsatzeko berak deitutako hauteskunde horiek osasun berme guztiekin nola egingo zian pandemia baten erdian, ze baliabide jarriko zien gaixori dauden pertsona horiei boto eman alizateko, ze, ostia, teknologia eta beste, egon behar dute medioak. Ez dute hori dena pentsatu, eta azkenian gaude hauteskunde egun baten bezperatan, oso ondo jakin gabe biharko protokoloak nola izango dian, jendeari esan zaio positibo eman baldin badute ezin dutela jun bozkatzera, baina oso ondo jakin gabe hori nola kontrolatuko den, ze ondorio legal izan ditzakeen hori hausten duen pertsonarentzat, izugarrizko kakaoa. Eta esan bezala, gora honetan, ere buruak berriz ere, ziaboga bat intzun, da esan zuen, ostia, eske, astakeri bat iruditzen zaizkit, astakeri bat iruditzen zait, hola egitea hauteskundek, eta gero gaina badaukat oso sartuta, pandemia hasi zanetikan edo, sentsazio bat, ez dakit, oso ondo nola, esan ikuste jende askok ukiko duna dala, baino, horrorizatzen hau pentsatzeak nire erruz norbait gaixotzea, pandemia hasi zanean eta hola, ni Donostin bizi naiz eta nire familia anotan bizia, oso argi neukan
ez nitzala jungo gurasoak bisitatzea, eta naiz irik izanian baitare aukera besteren etxetara juteko, eta bueno, arau eta lege konfuso guzti horiek egon zianean ere, nire sentsazioa zen, bueno, nire ingurunea Donostin baldin bazeon, ez nurela izan nahi nik beste gune batetara birusa eraman zezakeen pertsona hori. Holako zerbait, bai, erruduntasun sentimendu hori. Eta azken egun hauetan, urduritasun hori edo sentsazio hori berriz ere atera zait. Hori ikusten nahi dalako nola idian fokoak ateratzen, ez? Eta nire sentsazioa dalako, eta uste dut evidentea dela, hartzen nahi dian erabaki batzuk ez diala hartzen nahi osasun irizpide batzuk kontutan hartuta. Baizik eta, bueno, lehen erabaki batzuk hartzeko pisu gehiena zeukana ekonomia baldin bazan, orain ekonomiari gehitzen diogu interes elektoralak. Orduan, sentsazio horrekin dala, ez dakit benetako birusaren egoera zein dan, kasuak agertzen dira, ez dakit zenbateraino dakigun eta zenbateraino ez, eta badakit neurri batzuk seguraski ez direla hartuko, beste interes batzuk daudelako jokuan. Orduan, nire urduritasun mailak gora egiten du eta berriz ere sartzen zait paranoia hori, dala, ni bazparen nire ohiko ingurunean mantenduko naiz, Donostian mantenduko naiz nire betiko kontaktuekin, eta gaixotu baldin banaiz edo kutsatu baldin banaiz, nire betiko ingurunea kutsatu dut, eta hori inevitablea izango da. Baina anuetara banoa, ni Donostin bizi naiz, baina anuetan bozkatzen dut oraindik, bihar anuetara baldin banoa, zubi batera ikitzen dut, nire beste kontaktogune batekin. Eta hori, azkenian da norbere buruari karga bat jartzea, ez? Nik kutsatuta baldin banago, eta banoa area, familia kutsatuko dut, edo herrira eramango dut birusa, da paranoia guzti horiek. Hau dena zergatik da, eta badakit, teoria oso ondo dakit, azkenian herritarron bizkarran gain jarri due kutsatu edo ez kutsatzearen ardura, eta hori astakeri bat da, ze pandemia hasidanetikan gauzak nola gestionatu dian, lotxagarria da, jarri dizkigute arau batzuk aldatzen zianak aleatorioki, gaur esaten ziguten gauza bat egiteko, bihar esaten ziguten beste bat, eta etzi beste bat, maskarilla gaur ona da, bihar txarra da, etzi damu, kaos bat izan da guztia, eta horren bukaeran, kaos guzti horren bukaeran gainea, kutsatzen baldin bazea, ardura zure gain jartzen dute. Ez, ardura herritarrena ere bada, norberak arduraz jokatzea eta konstiente izatea egoera zein dan eta horretarako neurriak hartzea importantea da, baina ostras, ezin diozu eskatu herritar bati konfusioa nagusi izan den arau batzuk jarraitzeko, zezuk ere ez dakizkizu ondo zein dian. Orduan, zentzu hortan, pentsamendu logiko horrekin, nire alde irrazionalari esaten diot, kutsatu baldin banaiz nunbaiten eta deskuido batean, ni ondo nago, nahi ez zaite zer pasatzen, ez sintomarik ez ezer, baina bueno, hori kutsatu baldin banaiz nunbaiten eta deskuido batean, kutsatuta noala, bi arraunetan bozka ematerakoan, herrira eramaten baldin badet virus hori, argi daukatela ez dela nire ardura pertsonala izango, honen guztiaren gestioaren beste ondorio bat izango dela, eta horregatikan, nire pentsakeraren azken ziaboga, oaintxe dutxan konfirmatu detena, pentsatzen nahi nitzanean, eta horregatikan egiten dut bideo hau, bihar botoa ematea jungo naiz, besteak beste nire biharko botoa badalako honen guztiaren gestioa egin duten hoien aurkako boto bat. Protesta boto bat izango da, iruditzen zaitelako hainbeste gauzaren artean bezala hau guztia oso gaizki gestionatzen nahi diala eta gauzak beste modu batetara egin beharko liratekela. Orduan, nire desadostasuna adierazteko modu bat bada bihar bozkatzea, bestelako proiektu batzuen alde egiteko modu bat bada bihar bozkatzea, beste modu asko dauden bezala, kalean protesta egitea modu bat dan bezala, edo bideotan kontatzen dituten gauza asko kontatzea bezala, beste modu bat da bihar botoa ematea. Eta iruditzen zait egin behar detela, ze egin dituzten astakeri guzti hauekin, hala ere, bihar botoa emateko egun bada, hauteskunde batzuk dira eta horre emaitza batzuk ikusten dira. Orduan, nahi dut emaitza horietan
nire iritzi hori ere agertzea. Eta, hori, esandakoa, gestio guzti hau egin dutenei, nire ezezko argia adieraztea, gauzak beste modu batetara egin behar dira, beste mota bateko sistemak eraiki behar ditugu, beste modu bateko herriak eraiki behar ditugu, eta horren alde egiten denik. Orduan, bueno, hainbeste ziagoa eta hainbeste jira eta bira eta gero, bihar jungo naiz bozkatzea. Eta espero dut, hemendikan bihar arte, iritzia berriz ez aldatzea. Esan bezala, bideo grabatzeko arrazoietako bat da verbalizatzea eta botatzea azkenian eukideten txolopote guzti hau eta finkatzea erabakia, bai, bozkatuko dut. Eta jazta.